Guillermo Uz. Ondo. Lehenik eta behin, azaldu behar dugu zein den, edo nola sortu den, Mikel San Joseren eta gure kaxaren arteko harremana. Zezuk gure kaxa jarraitzen duzu, gure kaxa ikusten duzu. Eta behin, Mikel San Josek, bere etxetik, idatzi zuen txio hau. Bertan jartzen du. Gure kaxa. Atarra behian, egiten dugu dantza, nahi dugun moduan. Hashtag gure kaxa. Traola gure kaxa. Kontua da, Iban Gartziak egun hartan publikoa dantzan jarri zuela, dantza txapelketa bat egin zuela. Atarrabiako publikoa. Eta Ibanek egia da momentu baten esaten duela, jo, eske Atarrabian egiten duzue dantza ala eta ala. Eta Mikelek txio hori datzi zuen, lasai, guk ere egiten dugu hemen dantza gure moduan. Ta nik erantzun egin nion. Ta jartzen duen ere erantzunean. Ba, etorri eta erakutsi egin beharko diguzu, Mikel, besarkada bat eta goraintziak. Eta hemen zaude? Eta hemen dago, Atarrabian dantza nola egiten duten erakusteko. Bueno, hortarako eta zure ibilbideaz hitz egiteko noski. Mikel, gaur dantzan ari egin beharko duzu eta, baina lehendabizi jakin nahi duguna da, bueno, batetik zer moduz pasa dituzun gabonak eta zure familiarekin, zer moduz joan diren egun berezi hauek, Mikel? Bueno, oso ongi, nik uste ba, danok bezala ez, familiarekin, jan eta edan, asko jan eta asko edan, eta bueno, ba, gero ere izan genuen denbora, bueno, neskarekin, viajetxo bat egiteko Liverpoolera, egongin nintzen bi urte eta bueno, hau da nire 9. urtea hemen Bilbon, ez nintzen ara bueltatu, eta gero ba, bueno, izan genituen hiru egunan egoteko, partidu bat ikusteko Anfielden, eta plan oso dara. Arregi, oporretan ere futbol alde batera usteko aitzarazu? Bueno, gure helburua Liverpoolera joatea zen, baina bueno, ba, koinzidentzia edo... Bertan gaudela proletxatu da. Zien eta hori da... Ikusi beharrekoa. Horri buruz ere itzen dugu, Mikel, baina lehen da bizizu futbolean nola eta zerregatik hasi zinen? Familiaengatik. Nire anaiak, bi anai handiagoak ditut, eta, bueno, ba, beraiek futbolaren aritzen ziren, eta ni ba, bi urtekin edo nire anai handiaren partietara eramaten ninduten, eta, ba, bueno, ba, normala denez, bi urteko mutitxo bat, ba, aspertzen da, orduan hartzen dituen latak edo handikan zegoen edo zer, eta, bueno, ba, biaten nintzen ostikoak jotzen, ba, horrela hasita gero ja herriko plazan beti baloi batekin, eta, bueno, ba... Eta gaur arte, hori da. Gero, anaiek, ibilbide profesionala ere abiatu zuten futbolean? Ez. Begira? Hirugarren mailako herriko taldean jokatu zuten, baina bueno, hortikan ja ez Mikel Bitxia pixka bat gora xea. Anai gazten, badakizu. Bai, hori da. Zu hortxe bera, nahi jo, komentu zeintzat. Zu Nafarra zara eta lako batean deitzen dizute Athleticetik. Hori zer da Nafar batentzat? Bueno, pozgarria. Azkenean ni txantrean nintzen jokatzen, Athletic klubeko filiala da, eta bueno, ba, beti... Ba, bueno, han jokatzen dugunon buruan, ba, Athleticen jokatzea da gure helburua, gainera ni txikitatik Athleticekoa nintzen, ba, familiaren barruan pixka eta hori ere interesatzen zaigu, esan dugu, Atarrabiako tipoa barkatu, Nafarra, eta Osasunako ez Athleticekoa. Familiak nolabait erakutsita edo izan da hori? Ez, anaiak, Osasunakoak, bazkideak, eta, bueno, ez Athleticen kontra, baino... Oso alder ez, precisamente. Fiskal gertu, ez, baino, bueno, azkenean, hori, nire helburua, edo nire burua egun baten Athleticen jokatzea zen, eta, bueno, ba... Postasun askoz iritsi zen dei hori. Ze egun baten ez begira zemat egunetan jokatu duen eta jokatuko duen oraindik ere San Josek Athleticen. Aipatu zu Liverpool, bueno, zu lehen abizit debuta Athleticen egintzen duen, baina gero joan zinen Liverpoolera, Liverpool taldean jokatzera. Bai. Hango esperientzia erresuma batuan Ingalaterran zer moduz? Polita. Gogorra ere azkenean etxetik urrun zaudelako, lagunak oso urrun izan dituelako, neskalaguna ere, baina horrelakoak ere badira bizitzan zehar, eta bi urte horiek ingelesa ikasteko ondo etorri zitzaizkidan, eta azkenean futbola ere horrelako klub batean bizitzea ere profesionalki importantea da. Gero, 2009an itzuli egin zinen, harrera zer moduzko izan zen? Ona, oso ona. Azkenean badakit egun batean hemengo atea itxi nuela eta Liverpoolerako bidea hartu nuela, baina azkenean ikuste danok oso zibilak garela, eta azkenean ni beti esango dut
nire etxea dela Bilbo, Athletic nire etxea dela orduan gehiago ezin dut esan. Etxean nago gure kaixan ere bai. Mikel, jende askok jakina izaten du nolakoa den, lehendabiziko mailako adibidez Athleticeko jokalari baten egunerokoa. Bueno, agian pixkat aspergarria ez dakit. Goizean jeiki sortzitan, bueno, orain semearabekin, pixka dena, sortzitan edo, eta gero kotxe hartu, dida jarri, zena hotxak entzun. Txalo, gure kasa goitu horrela, bai. Aurpegia jarri zaituz dut gaur. Horretarako ere balio dut, telebistak. Eta dida jarrira joaten zara, Lezamara. Lezamara, hori da. Normalean bederatzeak aldera edo iristen gara, gozaldu, entrenatu amarter ditan, lehenago behar duenak fisiotatik pasatzen da, masajeak emateko edo. Iskiotik bialak eta zaindu eta hori guztiak. Edo pizkat gimnasio egin, edo, entrenuak normalean ordu eta erdikoak dira, amabitan buelta dutxara, gero ordu batetan bazkaltzen dugu eta etxera. Hortik aurrera ja familiarekin, eta horrein semalarekin, hori gestionatu eta aita guztiak egiten dutena. Parke, tobogan, txakurra egin buelta, pixkat. Osake, Bilboko edo zein parketan, arratsalde batean egin dezakegu topo Mikel San Joserekin adibidez, ez da? Bai, batez ere Bilbon badago parke bat ate asko daudela. Eta, Markeli, bato da bere ahotik ateratzen da. Bai, eh? Itz politena eta ara joaten gara desente. Eta, Markel da zure semea. Bai. Markel nizarakit, Osasunakoa izango balitz? Bueno, posible du. Osasunakoa, erregatua. Aitak eniote pegari jarriko, ez da? Ez dauka pegarik. Bueno, nahiago dut Athleticeko izatea, baina ez dago pegarik. Futbol mailean, esan dugu, gainontzekoan badakigu, Athletic eta Osasunaren arteko harremana, zer moduzkoa dela uste duzuzuk? Nola ikusten duzu behintzat? Bueno, jokalarien artean nik uste oso ona dela, gainera asko ezagutzen dugu elkar, eta Osasunan estranjerak daude, baina azkenan etxekoa garenak ezagutzen dugu elkar, eta oso ona. Gero ja, ateak itxita edo pasatzen dena, ja, hori da. Aparteko kontua dira, gainontzean ondo. Mikel Mundial ari da, orain arte elkarrizetan, gehiago da. Sartu zait gogoa horrela, berari hau egiteko. Baina ez zer da horian, John. Akaso, etxean, norbaitek ez du ulertuko zede montretan ari garen, ba ikusi bideo. Lehen abizi. Zer rematea buruz, Mikel. Hori da hori lepoari eragitea. Baina batez ere, gola sartutakoan, Kiaka, betarroko jantzi. Hori zergatik, edo zer dela eta, Mikel? Neska, maitane. Betaurrekoak erabiltzen ditu eta nire lehen gola San Mamesen, justu egun horretan lentilekin joan zen San Mamesera eta ez duen ikusi, ez duen nire burua ikusi sartzen gola eta... Kaperan zegoen eta kaldu egin zuen. Bai, nola baita esateko bai, ala izan zen. Betaurrekoak etxean utzi zituelako. Hori da. Eta gero, marka, esaten dut, gol de Mikel San Jose, kontratu zen, baina ez duen ikusi. Momentuan galdu egin zuen. Hori da. Guk ere badazpada orain eta zuk ere nahi bali mazu, Mikel, horrela ingo dugu, ze hemen kameren atzean dabil nonbait maitane Mikelen Andrea. Eta hemenik aur estu bat maitaneri, ze gainera kasualidadea da, Mikel, nik unibertsitatean ikasi nuen apurra, maitanerekin ikasi genuen, klasekideak izan ginen, eta oso neska maja eta jatorra da. Zer gertatzen da? San Mamesen, korner bat dagoenean, eta Athletic korner hori sakatu behar duenean. Goazen entzute. Hoi dira zure izena, abizenak. Jende mordoa deko jukatuak. Horrelakoetan ze sentitzen da? Gustatzen zaizu, presioa bestalde? Ez, gustatzen zait, asko. Nik uste edo norri gustatuko litzaiokela. Normala denez, azkenean zure izena entzutea zelai batean, ez edo zein zelaietan, baizik eta gure zelaian oso polita da, eta nire asmoa beti da korner batean entzuten dudanean, pixka eta arerioa despistatu, eta gola saiatzen sartzen, baina
No, beti ez da posible. Bueno, baina hori aldeko duzula behintzat esan nahi du jendearen animoak eta bai, ongi etorriak izango dira beti. Bai, bai.